Kaixo, lehenengo ariketa hau denetan luzena da. Hemen lan desente egin beharko dugu. Ematen dizkigute 3 datu. A angeluak 40 gradu neurtze ditula, L angeluak 34 gradu, hemen dago L, eta 3. datua da triangelu zuzena dela. Orduan, triangelu zuzena hemen dago, ikusten dezuten bezala. Hau, lau aldekoa da, eta triangelu hau ez da zuzena. Orduan, zuzena izateko angelu batek 80 gradu ditu. Zeinek? Bek. Orduan, B 80 gradukoa da, eta datuik jarriko dugu, ja? B 80 gradu. Orain falta zaigu C. C jakiteko gu badakigu triangelu bat dela, eta triangeluak baldin badira, esan nahi du 3 angeluen batura 180 gradu. Orduan egin beharko diogu 180 graduri, kendu behar dizkiogu zenbat? 40 eta 80. Orduan hori zenbat da 180. Kentzen badiot 180, zenbat gelditzen zaizkit? 40 gradu. Orduan ditugu A dela 40, hori hasiatik bagenekien, eta C 40 gradu. Orduan, 3 ata ditugu. Orain, goazen bestak ateatzea. Hemen ikusten badezute C eta J zer dira? Erpinez aurkakoak. Horrek esan nahi du biak berdinak direla. Orduan, ja badaukigu J zen baden. J da C bezala, 40. J da 40 gradu. Orain duguna da, urrengo ateratzeko F adibidez egin dezakegu C-rekin. C eta F zer dira? Betegarriak. Edo baita ere J eta F dira betegarriak. Buelta erdi bat duelako, buelta osoaren erdia. Ikusten zute, erdia eta hemen ere erdia. Orduan, guko badakigu zen baden. 50. Orduan, 180 arte zen bada. Ba hemen dugu. 180 jarriko dut. Ken 50 gradu. Eta gelditzen zaizkigu 0, 3, 10. Orduan, badakigu F dela berdin 180 gradu. Urrengoa goazen ateatzera. Bi hauek zer dira? Zuzen paraleloak. Eta bi hauek zuzen paraleloak. Horrek esan nahi du F eta E korrespondenteak direla. Ikusten dezute, hau honekin eta hau honekin. Beraz, F eta E berdin neurtzen dute. Beraz, E berdin 180 gradu. Ja baditugu. Orduan horren falta zaizkigu D eta H. Hauek ere korrespondenteak dira. Hoi nola eta ezakegu? Ba, era hontara. Hau zer da 4 aldeko bat. 4 aldekoak zenbat gradu ditu guztira? 360. Horran inbarko dugu. 360 graduri kendu F eta E. Zenbat neurtzute bien artean? 180 eta 180, 260. Kenduko diogu, 260. Zenbat gelditzen zaizkigu? 100 gradu bientzako. Orduan, bakoitza zenbat? Zati bi egiten dugu, eta gelditzen zaizkigu 250 gradu. Orduan, H-entzako 250 gradu, eta D-rako 250 gradu. Beste aukera bat ere bat zegoen. Eta nolaz da hori? Basatea, C eta H zer dira? Korrespondenteak. C baldin bada 250, H da ere 250. Hori beste aukera bat zen azkarragoa eta erresagoa egiteko. Bukatzeko zer falta zaigu? L baldin badakigu 34 dela, ikusten dezutela, bakarrik K. Eta K kalkulatzeko zer egin beharko genuke? Triangelu bat ikusi dela, eta triangelu hontan J eta L badakigu zenbat diran. Batutzen badugu, kalkulatu behar dugu zenbat falta zaigun 180 arte. Orduan, J eta L batuko ditugu. J 250 da, L 34, batutzen baditut, ateatzen zaizkigu 84. Eta zer egin beharko dugu orain? 180, hola jarriko dut,
180 kendu 84. Eta gelditzen zaizkigu 6,86. Beraz, honen neurtzen ditu, kak neurtzen ditu 86 gradu. Oain, goazen ikustea, bigarren zatia. Galdetzen digute, zeintzu diren ondoz-ondokoak, osagarriak, betegarriak, erpinez aurkakoak eta korespondenteak. Horrela egiten da. Ea ba, ondoz-ondokoak zeintzu dira. Ba, ondoz-ondokoa dira A eta D. Horra jarriko dugu erauntara. A eta D. Badago gehiago? Ba bai, C eta F. Bi hauek. Horan, C eta F. Badaude gehiago? Bai, F eta J. Horan, F eta J. Eta beste badago? Bai, H eta K. H eta K. Kontuatzen zaten bezala jartzen dut, eta ez du jartzen berdin, ez dira berdinak. Ondoan daude, baina ez dira berdinak. Hurrengoa, osagarriak. Osagarriak biak batuta 90 gradu betetzen dituztenak dira. Hemen ez dago bat ere. Marra bat ingo dut ez dagolako. Betegarriak bien artean 180 gradu edo buelta erdia osatzen dutenak. Hemen bi ditugu. Eta dira C eta F, lehen ikusi dugun bezala, C eta F, batetik, eta bestetik ditugu F eta J. F eta J. Jarretu ezagun. Erpinez aurkakoak. Erpinez aurkakoak hemen bakarra dago. Bi hauek ezta? Berdinak dira gaina. Orduan hemen ere jarri behar dugu C eta J. Lehenengo aldiz, hola jartzen badezute, banek jarriko ez gaizki. Ze ez da hola egin behar. Jarri behar dugu horrela. C berdin J. Biak berdinak direlako. Eta korespondenteak. Hemen ere berdintza erabili beharko dugu. Batetik dugu D eta J. Horran da. D berdin J. Bestetik dugu C eta H. C berdin H. Eta gero, segun ze kasutan, konsideratu daitezke baitere hauek korespondenteak direla. E eta F eta D eta H. Guk kasu hontan jarri goitugu. Hola izango dira, orduan. D eta berdin H eta E eta F ere bai. Ariketa honetan ditugu A-tik bera doan zuzenkia eta hiru zuzen. R, S eta T. Orduan lehenengoa, paraleloak. Zeintzu dira paraleloak? Ba, alde batetik zuzenki hau eta bestetik zuzen hau. Orduan paraleloak dira A-tik bera doan zuzenkia eta S zuzena. Elkartzutak dira R eta T, ikusten ez duen bezala. Orduan dira R eta T. Eta orduan, fatazia eguna dira ebakitzaileak. Goazen ikustea, zenbat puntu dauden. 1, 2, 3, 4. Orduan, 4 jarri beharko ditugu. Goazen ikustea puntu hau. Puntu hau zer da? AB zuzenkia eta R elkartzen diren puntua. Beste bat, S eta T. Orduan, S eta T. Beste bat, hau, R eta T. R eta T. Eta azkeneko puntua izango izateke hau, S eta R. S eta R. Hirugarren ariketan, has gaitezen batuketarekin. Lehenengo, goian hau jarriko dut, 47 gradu, 35 minutu, 15 segundo, eta batu beharrizkiot 45 gradu, 49 minutu, 26 segundo. Batu egiten dut orduan. Hau da, 5 eta 6
11, 2, 3 eta 1, 4. 41 segundo. Hori ondo dago. Jarrai dezagun. 5 eta 9, 14, 4 eta 4, 8, hemen pasa egiten gera. Horrek esan nahi du, 60tik pasatzen bagera, kenduko izkiogu 60, eta gelditzen gea 24kin, eta honea bat pasatzen da, gradu bat. Eta horren batu ezakegu hau. 8 eta 5, 13, 4 eta 4, 8 eta 1, 9. Orduan, emaitza izango litzake, erauntara. 83 gradu, 24 minutu, 41 segundu. Bigarrena, kenketa da. Jarriko dugu berdin, 84 gradu, 15 minutu, 26 segundu, eta kenduko dizkiogu 62 gradu, 40 minutu, 40 segundu. Hemen konpoketa bat egin behar dugu, ze kenketa egiterakoan, kentzailia ezin da izan handiagoa. Orduan, hau konpondu behar dugu. Zengo dugu, baskatu ingo diogu. Honek bat kenduko diogu, 83 geltzen zezkigu, eta hemen zenba ditugu, 60 gehiago, eta izan bada, 75 minutu. Baina hemen arazo bat dugu baita ere, ze ezin dugu izan 26, orduan eskatu egin behar dugu beste bat, orduan bat gutxiago, 4 jarriko dugu. Orduan, honi pasatzen dizkogu 60, eta izango ditugu 86. Bueno, horako gauza bat egin ondoren, nik uste dut hau txukun egin behar dugula orain, eta txukuntzeko hola gerituko litzake. 83 gradu, 74 minutu, 86 segundu, eta kendu behar dizkiogu 62 gradu, 40 minutu, 50 segundu. Guazek entzia, 86 ken 50, 36. 74 ken 40, 34. Eta 83 ken 62, 31 gradu. Ikusten dezuten bezala, emaitzak hemen dugu bat, eta hemen bestea. Urrengoa, 3,26 ordu, 3,26 ordu, pasa behar dugu modu konplexura. Orduan jarriko dugu dut hemen. Osoak bakarrik, 3 ordu, eta 0,26 egin behar dut bider 60. Ordutik minutura 60kin bidertzen delako. Bidertuko dugu, eta ingo dugu 0 jarriko dut, 6 bider 6, 36, 3 bururako. 6 bider 2, 12, eta 3, 15. Koma eta gero bi daudenez, bat eta bi. 15,60, 15 oso ditugu. Osoak honea pasatzen ditugu. 15 minutu. Eta orain, 10 hau, berriro egin beharko dugu, bider 60, jakiteko zenbat segundo diren. Orduan, 0 jartzen dut, 6 bider 6, 36. Koma eta gero zenbat, bat, beraz, 36 segundu. Hau ere badugu. Azkena, jakin behar dugu, angelu betegarriak zenbat neurtzen duen. Betegarria izateko, bien artean, 180 gradu neurtu behar dituzte. Orduan egin beharko duguna da, 180, eta ken, 80 gradu eta 35 minutu. Hemen, hau jarriko dugu arazo batekin gaude. 180 pasabarko dugula txukun, ez? 180 gradu, honi ezin dugu kendu 80 gradu eta 35 minutu. Fataz ezkigu hemen, zer? Minutuak, 0 minutu ditugulako. Horan, pasatzen dugu mendik onera, eta gelditzen gea 169 gradokin. Horan, 169 eta honea 60 pasatzen baldin bada, jaz da 0 ditugu 60. Horain bain dezakegula kenketa bat. 60 ken 35, 25 minutu. Eta 169 ken 80, hemen dugu bederatzi, eta hemen bederatzi. 89 gradu 25 minutu. Hau da hirugarren ariketa. Laugarrena egiteko datu desberdinak ditugu. Prezioa, noiz atea den eta noiz iritsi den. Eta galdetzen digute, zenbat denborako bidea egin dugun. Orduan, 40 euroak datori ez da importantea, ez da esanguratsua. Bi hauek dira importanteak. Noiz atea geran eta noiz iritsi geran. Eta egin beharko dugu kenketa bat. Orduan jarriko dugu.
12 ordu, 29 minutu, eta kenduko dizkiogu 2 ordu eta 38 minutu. Eta honek esango dugu emaitza zein den. Kenketa egin dezakegu, ez hemen 29 dago delako, eta hemen 38. Orduan, kentzen dugu eta eskatzen diogu ordu bat. Hemen 11 gelditzen dira, eta hemen 60 gehiago, beraz 89. Orduan ditugu 11 ordu eta 89 minutu. Eta kendu behar dizkigu 2 ordu eta 38 minutu. Orduan hau zen bada, bat, 8 keniru 5, beraz 51. Orduan emaitza, esango dugu, diala 9 ordu eta 51 minutu. 5. egiteko lehenengo erdikaria marraztu behar dugu. Orduan konpasa behar dugu. Erpinean sartu, zabaldu nahi den bezala, baina beti distantzi berdinarekin. Ja egin dugunean, orain, distantzia aldatu ezakegu, edo ez nik ez dut aldatuko. Hola jartzen dut, orain beste aldea. Eta hori egin ondoren, elkartu egin behar ditut, 2 puntuak. Zeintzuk? Angeluaren erpina eta atazegun puntua. A egin dugu. Bigarrena, paraleloa egiteko gogoratzen zaten nola den, ezta? Modu desberdina daude, baina hau da behar bada erresiona. Jartzen dugu, eskuaira, hemen gainean, zuzenean erregela, eta igotzen dugu. Eta igotzerakoan, jarrezakegu bere paraleloa. B egin dugu. Eta falta zaigu C. C jartzen du, C distantzia dagoen. Goratzen zate distantzia noa neurtzen den, ezta? Honekin. Orduan, jarriko dut, horrela, ze beti distantzi berdina da, eta atatzen zaigu 3,2 zentimetro. Jartzen dugu 3,2 zentimetro, eta hau ere egina dugu. 6. Angelu bat marraztu. 275 gradukoa. Hori desente luzea da. Zenik jartzen baldin badut hemen 0tik iristen naiz 180. Hau askoz gehiago da. Orduan nola egin behar da? Gogoratzen zate, ezta? Egin beharrena da 360, buelta osoari kendu 275, eta gelditzen zaizkigu hemen 5, 8tik 16ra 8, beraz ditugu 85 gradu egiteko. Hau erresagoa da guretzako. Lehenengo zuzen jarriko dugu. Nahi den bezala. Adibidez horrela. Da. Horrela eginda, ze gertatzen zaigu? Ate egiten gerala hemendik jetxe ingo dut. Horrela jarriko dut. 0tik ikusten duzu, ezta? Erpina zentruan. 0tik esan dugun bezala 85. 85, hau da 85 hor dago. Hemen jarriko duz, bestela foliotik atatzen naiz. Orduan, hori jarri ondoren, badakigu angelua zenbatekoa den. Puntua jarri. Baina guri galdetzen egutena zein da orduan beste aldea, ezta? Hau da 85koa. Guri hau ez digute galdetu. Bestea bitartean, hau da 275 gradu. Erditzailea marrazteko zer egin behar dugu? Konpasa zabaldu, zuzenkiaren erdia baino gehiago, adibidez horrela. Sartzen dut erpinean, eta egiten dut hemendik horrela bat, eta hemendik ere bai. Edo ne bada, goiti bera, berdin du. Orain beste erpinean sartzen dut, elkartzen dut, eta elkartzen dut. Zer gertatu da? Hemen gaizki egin dudala, ze ez di elkartzen. Orain berriro sartu beharko dut, ondo egin arte. Orain, hori egin da, orain aurkitu dut, puntuak zeintzu diren. Orain bai lortu ezakegula, 2 puntuak. Jarriko dut, erregela, eta eskuaira, edo kartaboia, nahi den bezala, eta orain erdibitzailea osatuta dago. Honekin ja bukatu dugu errepasoa. Beste bat arte, agur!